Gaueko 9:49 Unai Amianok lehen puntua erdietsi du Josu Eskirozi 22-16 irabazi ostean. Lekunberrin jokatu dute lauterdiko B-serieko final laurdenetako ligaxkako amultzoko norgehiagoka eta Irungoak 22-16 menderatu du. Favorito zen Amiano biek ala biek joan den astean final zortzirenetako norgehiagoka jokatu behar izan zuten, batetik Josu Eskirozek Ruben Salaberri erraz menderatu zuen aleian, 22-2, apur bat lan gehiago izan zuen Unai Amianok, 22-18 irabazi baitzion Sorian Odei Espositori. Honen bestez gaurkoan biak elkarren aurka aritu dira, Eskirozek Xuban Armendariz izan du botillero, Unai Amiano berriz ikerrekin astu dut Iker Amiano anaia, eta, egia esan partida oso aldakorra izan da, hasieran Josu Eskiroz oso ongi hasi da, atzelaria izateko lauterdian doai handiak dituen pilotaria da, atzelari moduan ere ez da jotzailea, pilota jaisteko ohitura handia duena da, betik oso ongi moldatzen dena, horrez gain aurrera egiterakoan ere oso pilotari egokia da, koordinazio ona duena, eta horrek lauterdirako asko balio du, eta horregatik jokatzen du hainbeste atzelaria izateko Josu Eskirozek lauterdian, eta hasieran gainera erakutsi du ez piloteoan bakarrik, baita sakeetan ere, sake oso pozoitsuak atera ditu, gainera badakigu Lekunberriko pilotalekua horretarako eskerronekoa dela, pilotaleku bizia, sakea ongi egin ezkero aurkariari minik eragarria egin diezaiokezu, eta alaxe egin du Josu Eskirozek partida hasieran. Horren ondorioz 6-2 aurreratu da, baina hortikan aurrera partida erabat aldatu da. Unai Amiano orain artean profesionaletan jokatu dituen norgehiagoketan erakutsi du, doai handiko pilotaria dela, pilota aurrean hartzen duenean batez ere abiadura ikeragarria ematen diola, eta azpimarratuko nuke baita ere Amianoren defentsa. Izan ere, ez da bat ere erraza profesionaletara iristen denean, pilotari berri bat iristen denean defentsan finaritzea, baina Amiano aritzen da, eta hori oso garrantzitsua da, eta horrek mantendu du bizirik egin batean, hasieran Eskirozek asko bortxatu baitu, pilota oso behetik ibili du, oso bizi, tantoak ere amaitzen bikain aritu da, Makirriain Ezkabarteko aurrelaria artisten antzera, baina gero Amianok sakea hartu duenean batez ere Ormabikoaren bitartez sake bikainak egin ditu, ikusgarria izan da benetan, sarrera ordaindu duenak ongi ordaindu du, Unai Amianoren sake horiek ikusteko, benetan bikainak izan baitira, hor lauterditik atera eta gainera ezkerraren zatez, beste angelu bat hartzen baitu ezkerraren sakeak, eta oso zaila da Ormabikoaren bitartez barruan sartzea, baina aldiz, barruan ongi sartuta min ikeragarria egiten zaio aurkariari, eta hori gertatu zaio Josu Eskirozi, kontrakantxan apenas izan du lekurik kolpea tiratzeko. Amianok benetan bikain sakatu du astean zehar, nabari izan da entrenatu dituela sake hauek, eta ez astean zehar soilik, baita oraingoan ere, eta behar bada, joan den asteko norgehiagoka konpromiso handiagokoa zela esan daiteke, final zortzirenetakoa, galdu ezkero kalera, gaurkoa ere garrantzitsua zen, beti baita oso garrantzitsua ligaxka ongi astea, baina gainera gozatzeko eguna ere bazuen, debutatu berria da, eta oraindik ere txapelketa asko etorriko zaizkio hemendik aurrera, baina denak ongi atera zaizkio, ez du falta bakar bat ere egin Ormabikoaren bitartez atera dituenetan, eta hori ere oso aipagarria izan da. Ondorioz, 12-9 aurreratu da, eta bigarren zatian eman duen erakustaldia apartekoa izan da. Hemen sake mota apur bat gehixeago aldatu du, sakearekin ere min egin dio, baina batez ere bigarren pilotakadan ezker boleaz, Unai Amianoren arma nagusietako bat horixe baita, min ikeragarria egin dio Eskirozi, Eskiroz alde batera eta bestera ibili du, eta atzelaria izanik eta koordinazio ona baldin badu ere,
hor ikeragarri kostatu zaio eta asko nekatu da. Hor Josu Eskiroz sakeak egiten zituen momentuan ere ikusi zaio, Unai Amianok apur bat mugitu duen unean askoz ere gehiago kosta zaiola, eta benetan bigarren zati ikusgarria egin du Amianok, ondorioz 18 eta 12 aurreratu da, eta gero, egia da, 21 erraz joan dela, 21 eta 12, azken zatian ezpaitu inondik inora erritmoa jaitsi eta inspirazio berberarekin jarraitu du, baina gero lanak eman dizkio, Eskirozek 4 tanto egin ditu, sakearen bitartez ere pare bat, eta hor bazirudien urduri edo jarri zitekeela Unai, baina ez, azken tanto hori egitea lortu du, eta ondorioz lehen puntua erdietsi du, gehi-seieko tanto aberaxa lortuko du Amianok, -6koarekin ekingo dio Egigurenen aurkako norgehiagoka horri Josu Eskirozek, baina benetan aipagarria, atzo Xabi Errekaldek eta gaur Unai Amianok profesionaletan debutatu duten azken bi pilotariek, Ligaxkako lehen partida honetan, ez soilik Ligaxkan sartu baizik eta Ligaxkako lehen partida hauetan ere zen olako maila eman duten. Ikusten da pilotak gosez daudela, motivazio handiarekin, eta eliteko kirolean hori ezinbestekoa da, motivazioz egotea, horrek gero lanerako grina ekartzen baitu, eta ziur urrengo partidetan oso gauza politak datozkiela bai Xabi Errekalderi eta baita Unai Amianori ere. Benetan ikusgarria izan da gaur Amianok jokatu duen partida, batez ere bigarren zatian, ezker oso bizia dauka, oso urrezkoa da, bere ezkerra eskuinarekin ere ez du ezkerrarekin bezalako doaia, baina defentsan eta ongi aritzen da eta pilota bikain biltzen du, eta egia esan oso kontutan hartzeko pilotaria izango da urrengo urteetan ere Unai Amiano. Gogoratu beraz, Amianok 22, Eskirozek 16, Lekunberrin.